deribatuak eta funtzioen adierazpen grafikoa. Ikusiko dugu tutorial honetan nola deribatuak gure funtzioen irudikapenari begira hainbat datu ematen dizkiguten, bai? Funtzioen adierazpen grafikoi begira esan aurten funtzio polinomikoak eta arrazionalak bakarrik ikusiko ditugula, bai? Eta hauek irudikatzeko hainbat baliabide erabiliko ditugu. Ez bakarrik deribatuak, bai? Orain arte ikasitako hainbat gauza zehaztu beharko dugu. Lehenik eta behin, definizio eremua zehaztu beharko dugu. Hau da, gure funtzioa existitzen den x-eko puntuak, bai? Eta bestera batean esan da, gure funtzioa jarraia den tarte horiek, bai? Adierazteko modu ezberdina daude. Letrarekin, dom, gaztelerako dominiotik datorrena, def, eta bar, bale? Nik dom erabiliko dut, bai? Ondo da. Bigarrenik, ikusi ditugun asintotak eta dar infinituak ere, badakigu oso erabilgarriak zaizkigula gure funtzioen irudikapenari begira. Beraz, asintota vertikal, horizontal, zeiar eta dar infinituak ere kalkulatuko ditugu. Bale. Puntu nabarmenak. Hauek deribatuak ematen dizkigu, bai? Azken finean, funtzioaren deribatua zerora berdinduz, lortzen bai ditugu maximo, minimo eta inflexio puntuak, bai? Eta deribatuak ere ematen digu, deribatua puntu batean ere, funtzioaren puntu batean esaten digu, ere positiboa izan ezkero funtzioa gorakorra dela eta negatiboa izan ezkero funtzioa berakorra dela. Baina, puntu nabarmenak, nabarmenen kalkulua da garrantzitsuena funtzioen irudikapenari begira. Eta, amaitzeko ere, ardatzekin ditugun ebaki puntuak ere kalkulatuko ditugu, bai? Orduan, i ardatzarekin dauzkagun ebaki puntuak, i ardatzean x-ak 0 balio du, bai? Beraz, x berdin 0 eginez, topatuko ditugu i ardatzeko ebaki puntuak. Eta x ardatzeko ebaki puntuak, x ardatzean i 0 da, beraz, i berdin 0 eginez, topatuko ditugu x ardatzeko ebaki puntuak. Ondo, esan dugun moduan, funtzio polinomikoak eta arrazionalak ikusiko ditugunez aurten, bakoitzetik adibidetxo bat jarriko dut jarraian. Funtzio polinomikoen adierazpen grafikoa, bai? Demagun, i berdin fx. Hau da, azkenean, px polinomio bat dela gure funtzioa, jakin, badakigu polinomioetan, bai, definizio eremua R dela, bai? Hau da, edozein polinomio dago definitua R osoan. Edozein R-ren edozein baliorako, bai? Edozein zenbaki errealerako. Beraz, jarraiak dira beti, bai? Funtzio polinomikoak. Goazen adibidetxo bat jartzera eta irudikatzera, bai? Demagun, funtzio polinomiko hau ematen digutela, bai? 3. mailako polinomio hauxe. Lehenik eta behin, definizio eremua kalkulatu beharko dugu. Eta jakin badakigu, polinomio bat denez, definizio eremua R osoa izango litzatekela, beraz, asintota vertikalik ez dugula. Ze asintota vertikalak sortzen dira gure funtzioa existitzen ez den puntuetan. Kasu honetan, ez dago. Adar infinituak ere kalkulatuko ditugu. Nola? Limitea x infinitora gure polinomioarena kalkulatuz, hau da, x infinito denean, kontuten izango dugu mailarik handiena duen gaia, bai? Zeren, eragin handiena daukana, berreketa batean, mailarik handiena izango da. Besteak, bai, ez dira hain handiak izango, bale? Ez dut hain beste eragingo. Beraz, mailarik handia duen gaia begiratuta ikusten dugu, x infinitora doanean, infinito berriro daukagula, eta hause positiboa dela. Beraz, plus infinitora egingo lukela adarrak, bai? Oduan, x-a infinitora doanean, funtzioa infinitora doa. Gora. Eta x-ak minus infinitora doanean, mailarik handieneko gaian ordezkatuta, minus infinito berriro negatibo ateratzen zaigu. Beraz, minus infinitora joko du gure funtzioak, bai? Ondo. Bestetik, puntu nabarmenak esan dakoa. Puntu nabarmenak lortzen genituen, funtzioaren deribatua 0ra berdinduz. Hori ingo dugu, funtzioaren deribatua hause. Goiko funtzio hau deribatzen badugu, 3x berbiken 6x emango diguke. 0ra berdintzen dugu, eta ekuazio honetatik ateratzen dugu x-en ze baloretarako honek 0 ematen duen. Nola eginda kasu honetan? Faktore komuna atera dugu, bi gai hauen artean faktore komuna 3x denez, 3x atera eta lehenengo gaian 3x atera eskero geratzen zaigu x, eta bigarren gaian 3x atera eskero eta 6x geneukan geratzen zaigu bi.
Beraz, biderketa hau, 3x eta x-ken bi 0 izateko, edo 3x 0 izan behar da, hau da, askatuta x berdin 0, edo x-ken bi 0 izan behar da, beraz, hau askatuta x berdin bi. Bale, badaukagu puntu nabarmenen, bi puntu nabarmenen x koordenatua. Aterako dugu y koordenatua, nola? Ordezkatuz balio hau gure funtzioan. X 0 denean, hemen ordezkatzen badugu, y lau ateratzen dugu. Eta beraz puntua, eta x bidenean, ordezkatuta gure funtzioan ateratzen zaigu y dela 0. Beraz, lehenengo puntu nabarmena 0, lau litzateke, eta bigarren hause, bi 0. Bale, orain nola jakin, maximo, minimo edo inflexio puntu den. Ba, atera dugun x-aren eskerrean ordezkatzen badugu balio bat gure derivatuan, bai, positiboa bada, badakigu funtzioak hortik, eskerretik egingo duela gora, negatiboa bada, behera, bale? Eta gero ere ordezkatuko dugu beste bat eskumaldean. Orduan, 0-ren eskerrean puntu bat, adibidez, minus bat. Minus bat ordezkatzen badugu gure derivatuan, zer gertatzen dugu? 3 bider minus bat berbi, 3. Ken, 6 bider minus bat, ba, gehi 6. Orduan, 3 gehi 6, positibo ateratzen zaigu, beraz, eskerretik gure funtzioak egiten du, 0-ren eskerretik gora. Bai? Eta orain, 0-ren eskumatik, ba, ordezkatzen badugu bat, adibidez, zenbakia, 3 bider bat 3, ken 6 bider bat 3 ken 6, minus 3, negatibo. Beraz, 0-ren eskumatik egiten du bera. Eskerratik gora, eskumatik bera, maximo bat izango da 0 lau puntua. Bai? Berdina egiten dugu, x biren eskerrean eta eskuman. Eta konturatuko zarete, minimo bat aterako zaizuela. Bai? Bale. Beraz, badukagu puntu nabarmena begia. Eta amaitzeko ardatzekin ebaki puntuak kalkulatuko ditugu. X ardatzeko ebaki puntuak funtzioa 0ra berdinduz lortzen dugu. Beraz, funtzio hau edo polinomio hau 0ra berdinduz, hemen daukagun ekuazio hau askatuz, lortuko dugu x-eko ze puntutan ebakiko duen kasu honetan x ardatza, bai? Orduan, hau ebasteko Ruffini erabili daiteke, hemen ez dut azalduko, eta ebasten duzuenean bi emaitza hauek lortuko dituzue. X bat berdin minus bat, eta bigarren emaitza x bi, bai? Orduan, x balioa edukita, ordezkatuko dugu balio hau funtzioan topatzeko iren balioa. Kasu honetan, i izango litzateke 0. Bai, ordezkatzen dugunean. Beraz, puntu hau, x hartatzeko ebaki puntu hau izango litzateke minus bat, 0. Eta berdina bi balio honekin ordezkatzen badugu gure funtzioan, i aterako litzeguke 0. Beraz, puntu hau izango litzateke bi 0 puntua, bai? X-eko beste ebaki puntu bat. Eta i ardatzarekiko ebaki puntua kalkulatzeko x berdin 0 egingo dugu, eta hemen gure funtzioan ordezkatzen badugu 0 hori, 0 berriro ken 3 bider 0 berbi, hau 0, 0, gehi lau, lau. Bai? Beraz, beste ebaki puntua i ardatzekoa 0 lau litzateke. Bale, konturatzen bazarete, 0 lau puntua i ardatzean ebakitzeaz gain maximo bat da, eta bi 0 puntua x ardatzean kasu honetan ebakitzeaz gain minimo bat da. Bai, eta minus bat 0, besterik gabe ebaki puntu bat izango da. Bale. Informazio honekin gure funtzioa irudikatu dezakegu. Orduan, hasiko gara. Badakigu gure funtzioak x-ak infinitura jotzen duenean, infiniturako adar bat daukala. Orduan, x-ak infinitura jotzen duenean, adarrak infinitura jotzen du, gora. Eta x-ak minus infinitura eskerrera jotzen duenean, gure adarrak egingo du behera, minus infinitura, bai? Bale, bestetik kokatuko ditugu ere, maximoa 0 lau puntuan eta minimoa 0 puntuan. x0 i lau puntua, hemen maximo bat, eta bi 0 puntuan minimo bat. Eta orain, ebaki puntuak. Esan dugu moduan, honek maximo eta minimoak dira ebaki puntuak izateaz aparte, ikusten zuen moduan hemen, maximo hau ebaki puntu bat da iardatzean, eta minimo hau ez ebaki puntu bat da ere x ardatzean. Beraz ez dugu berriro jarriko, baina minus bat 0 puntua, bai, hemen txe. Eta informazio honekin, oso errez ikusten dugu gure funtzioaren forma. Hemen ebakitzen du, hemendik minus infinitora da, orduan minus infinitoti dator, hemen ebaki. Maximo honetara ailegatzen da, maximo horretan behera egin behar du, minimo honetara helduko da, minimo honetan gora egiten du, eta infinitora jotzen du. Hau litzateke gure funtzioa irudikatuta.
Vale, eta orain, funtzio arrazionalen adierazpen grafikoa aztertuko dugu, bai? Funtzio arrazional bat, bi polinomioen arteko zatiketa da, bai? Eta kontutan izan behar dugu, funtzio arrazionalen definizio eremua, qx berdin 0 egiten duten baloreetan ezik, R osoan definituak daudela funtzioak, bai? Orduan, funtzioa ez da existituko izendatzaia 0 egiten duten baloreetan. Bale, guazen adibidetxo batekin. Demagun, funtzio arrazional hau ematen digutela, eta aztertuko dugu elementu guztiak irudikatu alizateko. Orduan, definizio eremua esan dugu moduan, izango da, R osoa, ken izendatzaia 0 egiten duten balioak, kasu honetan minus bat eta bat, bai? Nola lortu dut, izendatzaia bat ken x berbi 0ra berdinduz, x askatu, x berdin erro bat, eta erro bat izan daiteke plus bat edo minus bat. Beraz, bi erro hauek ditut, bai? Bale. Orduan, definizio eremua izango da R osoa, ken minus bat balorea eta bat balioa, bai? Bale. Guk, beraz, badakigu, balio hauetan, funtzioa existitzen ez den balio hauetan, asintota vertikala edukiko dugula. Asintota vertikal bat, minus bat, x berdin minus bat, eta bestea x berdin bat, bai? Eta asintota vertikal hauen bi aldeetan funtzioa nola hurbiltzen den aztertu beharko dugu. X minus bat asintota vertikal horren eskerretik hurbiltzen bagara, funtzioak minus infinitora jotzen du. Nola dakigu hau? Minus baten eskerreko balio bat ordezkatzen badugu gure funtzioan, adibidez, minus bat koma bat, eta aztertuko dugu ze ikur ateratzen zaigun hemen, bai? Positibo bada, plus infinitora joko du, eta negatibo bada, minus infinitora. Orduan, minus baten eskerreko balio bat. Adibidez, minus bat koma bat. Minus bat koma bat berbi, goian, positibo, bai? Berbi egiterakoan, positibo delako. Bale, eta behan, bat ken, minus bat koma bat berbi, bat baino handiagoa da, orduan bat ken zehozara handiagoa, hemen negatibo aterako zaigu. Beraz, positibo, zati negatibo, negatibo. Honek esan nahi du, eskerretik minus infinitora jotzen duela funtzioak. Bai? Eta eskumatik ikusteko zer gertatzen den, ordezkatu beharko dugu balio bat minus baten eskumakoa. Adibidez, minus 0,9. Minus 0,9 berbi, goian positibo, eta bat ken 0,9 berbi, hau txikiago denez bat baino, ere positibo. Positibo, zati positibo, positibo. Beraz, eskumaldetik infinitora joko du. Bai? Bueno, bat balioarekin berdin egiten dugu, eta hausia ateratzen zego. Bai? Ondo, asintota horizontala ere egongo da. Bai? Bergogoratzen dizue, teorian, goiko polinomioak eta bekoak maila berdina zeukatenean, bai? Berdina edo, bueno, goikoaren maila, bekoaren maila berdina edo txikiagoa zen, asintota horizontala geneukan. Bai? Beraz, badakigu asintotala edukiko dugula. Limite x infinitora egiten dugunean, behiratu nola limite hau kalkulatzeko, goiko polinomioan mailarik handiena duen gaiarekin geratuko ginateke, honek eragiten duelako, eta beko polinomioan ere mailarik handiena duen gaiarekin. Beraz, geratuko litzeguke hau. Eta x berbi honekin simplifikatuz, geratuko litzeguke bat zati minus bat, minus bat. Beraz, i berdin minus bat, asintota horizontala edukiko genuke. Eta hemen ere, aztertu beharko dugu gure funtzioa, asintota horizontal horren gainetik edo azpitik geratzen den. Aztertu beharko dugu minus infinitoan zer gertatzen den, hau da, x-ak minus infinitoa jotzen duenean, hemen ikusten dugun moduan, minus infinito ordezkatuko badugu, markatu, ikurra aztertuko dugu, bale? Orduan, adibidez, egin daiteke era ezberdinetan, baina, minus infinitoa ordezkatzen badugu, badakigu hemen gure funtzioa, hemen minus infinito eta hemen minus infinito ordezkatuta negatibo aterako segula, bai? Beraz, azpitik joango da funtzioa. Eta infinitoa ordezkatzen badugu ere, hau ere joaten denez ere, negatibo aterako zaigu balioa, beraz ere, azpitik joango da, bai? Bale. Eta ardatzekin ebaki puntuak ere kalkulatuko ditugu. X ardatzarekin, funtzioa 0 eginda, hause askatuta, x berdin 0, beraz, ordezkatzen badugu 0 gure funtzioan, 0 zati bat, 0, 0, 0 puntua izango litzateke ebaki puntu bat, i ardatzarekin ebaki puntuak x berdin 0 egin behar dugu,
ere 0 ematen digunez, 0,0 da beste ebaki puntua, bai. Eta puntu nabarmenak amaitzeko kalkulatuko ditugu ere. Puntu nabarmenak gure derivatua kalkulatu beharko dugu eta 0ra berdin dugu. Gure funtzio honen derivatua kalkulatzen badugu, hauxe dugu, bai, ez dut hemen azalduko, eta derivatu hori 0ra berdinduz, ateratzen dugu x berdin 0, bai? Eta balioa gure funtzioan ordezkatuz badakigu dela 0,0 puntua. Beraz, 0,0 puntua maximo, minimo edo inflexio puntu bat da. Jakiteko zer den, gure derivatu honetan ordezkatu beharko dugu 0ren eskerreko balio bat, bai? Eta horrela ikusiko dugu funtzioak eskerretik, 0ren eskerretik zer egiten duen, berakorra dago erakorra den, eta eskomatik lehen egin dugun moduan, bale? Eta hori egiten dugunean konturatuko gara minimo bat dela, hau da, 0ren eskerretik gure funtzioak behera egiten duela, eta 0ren eskumatik gora. Beraz, minimo bat edukiko genuke 0,0 puntuan. Informazio honekin gure funtzioa irudikatuko dugu. Lehenik eta behin, asintota vertikalak, -1 eta 1 puntuan. Beste asintota horizontala, i berdin -1 puntua, oza, -1 asintota horizontala. Bale, orain, dakiguna da, x-aren -1era, bai, asintota honetara, hurbiltzen garela, eskerretik hurbiltzen garenen funtzioak minus infinitora jotzen du, orduan, eskerretik hurbiltzen garenen funtzioak minus infinitora jotzen du, onuntza. Bai, bueno, eta ardatz horizontalaren azpian egongo litzateke minus infiniton funtzioa eta infiniton ere azpitik. Bale, orduan, barkatu. Bueltatzen ez, asintota vertikalera. -1 asintotaren eskerretik minus infinitora, bale. Asintota horren eskumatik infinitora. 1 asintotaren eskerretik infinitora. Orduan, asintota honen eskerretik infinitora gora. Eskumatik minus infinitora. Vale? Eta bestetik ere dakigu funtzioak honen ardatz horizontalaren azpitik egiten duela. Vale. Eta minimo ere kokatuko dugu. 0,0 puntuan ere hemen minimo bat edukiko dugu. Vale. Hau ikusita, badakit ja zer izango den nire funtzioaren irudia. Izan ere, azpitik jotzen du, hemendik minus infinitora. Hemen ere, minus infinitora eta azpitik. Eta hemen, tarte honetan, hemen egiten du infinitora, hemen minimo bat dago, eta hemen infinitora, beraz, hau litzateke gure funtzioa irudikatuta. Beno, hauetxek adibide pare bat. Hola ziren informazio asko ematen du, eta bada, baina praktikaren bitartez harrapatuko diogu trukoa, bale?